Bueno, kaixo, ongi etorri denoi, eta lehenik eta behin, mila esker bertaratu zareten guztioi. Dakizuen bezala, muga batzordeak, hainbat ekitaldi prestatu ditu dagoeneko herrian zehar, Altzok eta Gipuzkoak 1000 urte bete dituzten honetan, eta gaurkoan beste ekitaldi batera etorri gara. Gaurko honetan, Manu Olano Jauregik osatu duen liburua ezagutzeko aukera paregaia izango dugu hemen gauden guztiok, eta espero dugu ekitaldi xume honetan denok gustora eta gustoko izatea behintzat. Liburuaren xehetasuna berak azalduko dizkigun aurren, baimena eman dit, nolabait aurreratzeko liburu honetan Altzoko baserri eta etxei buruzko historia eta garaiko bizimodua biltzen duen liburu bat dela aipatzeko. Baina ez hori bakarrik. Liburua arbasoei aitortza bat egitea ere badala esango genuke. Gure arbasoak baserritarrak ziren, eta gaur hemen 80 urte bitarteko belaunaldi bat badaukagun arren, Altzon baita ere, zorionez gutxi badira ere, baditugu baserritar batzuk, eta gaurko ekitaldi honetan beraiei ere aitortza bat egin nahiko geniake. Beraz, lehenik eta behin agur eskiniko die gure bi herritarrek, hain zuzen ere Naia Irizar Terradillos eta Ireber Uranga Epelek, eta beraiei besterik gabe aurrera esango diet. Bueno, aitortza honen ostean, bertaratu diren bi agintari eman nahiko nieke hitza. Alde batetik, Altzoko alkate den Xabier Olano di, eta bestetik, Xabier Arruti Lurralde Oreka Berdeko diputatuari. Besterik gabe, aurrera. Bueno, egunon da ongi etorria denoi. Atsegin da areto hau jendez beteta ikustea, herritarraz beteta ikustea, eta are gehiago olako arrazoi batekin.
liburu baten aurkezpena izanik gu denok hemen biltzearen arrazoia. Bai altzotar bezala eta bai udal ordezkari bezala, ohorea da, guretzat, Altzoko baserrien liburu hau herritarren aurrean aurkeztea. Gaur hemen jasoko duzuena, hanek zerbait aurreratu du, Altzoko baserrien begietatik idatzitako historia da. Azken 200 urtetako historia hurbila, historian atzerako ere egon bitezke, azken 200 urteak nolabait nahiko histori hurbila da, baina hori jasotzen da liburu honetan nagusiki, esan dezakegu atzoko historia dela. Izan ere, eta hau garrantzitsua da, kontatu ezean historia ahaztu eta galdu egiten omen delako. Garrantzitsua da, guk geuk geure historia, geure hitzetan jasotzea, kontatzea, eta bada hurrengoi transmititzea ere bai. Guk Altzon ez genuke historia galdu nahi, beraz, arrazoi horregatik, ahalegin berezi bat egin da, historia jasotzeko, eta historia hori zueri eskaintzeko, eta zuek ere nahi dezunari eskaintzeko aukera izan dezazuen. Bi helburu nagusi ditu Altzoko udalak sustatu duen liburu honek. Batetik, herriko ondare eta bizimodu garrantzitsua izan diren baserrien historia txukun jaso eta argitaratzea. Jasotzea ondo dago, baina azaleratu egin behar da argitaratu ere, bai apal batean goteta egoteko soilik ez du ez dara askotarako balio. Bigarren helburua berriz, gure aurreko belaunaldien ezagutza, jakintza eta kultura aitortzea. Bada aitortza ahalegin bat, gure arbasoek jakintzutelako garai zailetara egokitzen eta bizirauten. Beraien bizipen, historia, jakinduria eta hizkera aberatsak ondare bikaina utzi digute. Eta albezain ondoen jaso eta hurrengo belaunaldiei hereraztea zor diegu, bai gure arbasoei eta bai geure izaera ere. Gehiegi luzatu gabe, eskerrak ematea dagokit orain. Eskerrak nola ez liburua idatzi duen Manuel Anaiari, berarekin batea lanean aritu den lantalde osoari, eta hemen udaberrian utzikintuen eta gaur gure artean ez dagoen Maria Pilar dut gogoan bereziki, bera ere lanean aritu delako. Jarraian, nola ez, lan bikaina egiten ari den kultura batzordea eta kultura batzorde hori osatzen duten herritar guztiei, eta liburu zehatz honetan laguntza eskaini duzuen herritar ugari. Lan bikaina Manuelek egin du, baina Manuelekin batera herritar ugari izan zeate, berari informazioa, argazkiak transmititu dizkezuenak eta eman dizkezuenak, eta horiei denei nolabaiteko eskertza. Beti esan izan da, auzolanak emaitza ederrak eman ohi ditula, nik uste gaurko dela horren adibide bat, auzolan baten adibidea, gero jasoko dezuena. Eta bukatzeko, hori, bere ondarea jaso, zaindu, babestu eta maite duen herriak etorkizun oparoa izango du, eta Altzoren kasuan halaxe izatea nahi genuke. Hala bere, eskerrik asko. Egunon, eguerdion, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik ekitaldi hontara. Atzo pixka bat liburuaren gainbegiratzen pixka bat ikusten nahi nintzala, sarreran idatzita zegoen saldi edo parrafotxo batek unkitu egin ninun eta behoi irakurtzia pentsatzen nunez. Eskertzen atalean esaten du liburuan sarreran, ohartuko zerate herritarrak ez diren jende askori egiten diogula aipamena. Hori esanik, modu berezien aipatu behar dugu Maria Pilar Zubiarrain Lasa. Zenbat elkarrizketa, zenbat argazki, zenbat dokumentu, zenbat historio, gogo eta ilusio handia zuen Altzoko baserrien historia liburu batean agertze din. Bidelagun ezin hobea izan dugu eskuartean dezuen liburu argitaratu dedin. Dagoen lekuen dagoela, biokio gure agurrik eta eskerrik beroena.
Pili, Gabriel Arestik esaten zuen bezala, bere poesia batean, nire naiz, nire arima galduko da, baina nire aitaren etxeak iraunen du zutik. Eta Lourdes Irondo abesten zuen baita ere, ala ere, hau nere herria da, ala ere, hau gure lurra da, hemen dago, nire etxe bakarra, gure etxe bakarra, gure etxe bakarra. Beraz, gaurko ekitaldiekin bezala, elkarlanean jarraitu dezagun denok gure aitaren etxe bakarra zaintzen eta defendatzen. Egun on bat izan dezazula, eskerrik asko. Mila esker, Xabier eta Xabier. Eta, bueno, guztia hau hitzez alzartzea ere pixkat aspergarria ere igual izan liteke batzurentzat. Eta guztia hau eta momentu hunkigarri honi gure barrenak alaitzeko asmotan. Kristina Solano eta Maixa Lizarri aurkezten dizkizuet eta beraiek kale jira bat eskainiko digute. Aurrera ba! Bai, egunon, lehenengo kale jira hau baserriakin eta herri txikiekin lotura asko dauken sakabita egainazpin kale jira bat. Mila esker, Maixa eta Kristinari ere, eta pixka bat barrenak alaituta, orain bai, gaurko ekitaldian, bertaratu gabe ezin zuen geratu Manu Olano Jauregiri eman nahiko nioke hitza,
Askok jakingo dezuten bezala, Manu Olano Jauregi dugu Arbasoei Gorazarre liburuaren egilea, eta bere aurkezpena egiten hasi aurretik, eskarrak eman nahi dizkiot egin duen lan guztiagatik. Berarekin elkartu nintzenean, duela 3 urte hasitako proiektu bat omen zen, aipatu zidan. Lasaitasunez egin omen du, baina nik uste dut nahiko burua ustere emango zizkiola, eta gaur denon artean eskuartean emaitza daukagu, eta besterik gabe. Bera baino hobeto ez du inork liburu aurkeztuko, eta hitza ematen diot. Aurrera, Manuel. Bueno, egun honik ere, eta pixka bat kontatu nahi dizuet liburu honen nondik norakoak. Hanek esan duen bezala, luze xamar jodu, kasi 3 urte badira, pixkat egosten hasi zela, eta bueno, alako baten amaitu da, eta ez diezu ukatuko, sensazio derra dela, hasitako lanak amaitzea, eta nahi ala iruditu ziren. Izenburuan ikusten den bezala, Arbasoei Gorazarre, hanek esplikatu du, zergatia, gure arbasoei, mende bat betetzen duten arbasoei keinu bat egin nahi genilako, eta aldi berean, baita ere, gaur egun asko ez dira, oso gutxi, baino altzon bizi dien eta lan egiten duen baserritarren, keinu bat izan nahi du. Boitzea gustatzen zaite eta hemen kieta homerra doket bizka bat. Bai, hola nahiago. Ohartze baldin bazeate, azalean 22 baserri bakarrik agertzen dira, eta askoz gehiago dira. Zergatik 22? Azalean agertzen dien 22 horiek dielako Altzoko lehenengo baserriak. Dozena bat baziren 1917an, dozena bat bazan, eta handik 100 urtea beste 10. Justu hemen azalean ikusten dituzuenak. Gero liburu hartzean, jungo zate, ezagutzen dituzuen, hau die zaharrenak. Baina, askoz gehiago topatuko dituzue, barnean. 63 baserri, 17 etxe, beraz baserri gehietxe 80, 2 errotare bai, 2 elizare bai, ermitxa bate bai, eta hori osatzeko 88 elkarrizketa. 88 pertsonei elkarrizketa. Elkarrizketak nik uste bastante gehiago. Batzutan sentitu dut, astun xamarra izan goten naizen. Nere motoxarra hartu eta tirritarra, edo zein garaitan, siestako garaien igual, zuen etxeataria. Galdezka, argazkikoten bila, hori. Bueno, zer topatuko dezue liburuaren barnean. Pixka bat aipatu da, baina alde batetik lehenengo atala izenaren esanahia. Baserri bakoitzak, dauke bere izena, baina izena ez da kasualidadez jartzen. Mikel Gorrotxategi, ez dakit hemen dagoen, Mikel Gorrotxategik osatu du atal hori, eta beak esplikatzen du zehaz mehatz baserri bakoitzaren izenaren esanahia. Gero historia pixka bat, ez naiz historia gilea, baina oinarrizko datu batzuk harakatu ditugunak hor daude, baserri batzuk histori gehiago daukea, beste batzuk gutxiago, baina denak hor daude kontempla, atal hori badute. Pertsonaiak, guztira uste 18 pertsonai direla, eta
modu batea edo bestea nabarmendu direnak edo aipatzen dira. Arbasoak genealogia pixka bat, esan nahi dut, kasu batzutan atzea xamar junda, beste batzutan azkeneko 100 urte, 50 urte, gurasoak, seme alabak, zein dituzten baserrian, abar eta abar, atal hori ere topatuko dezue. Eta gero, nolabait zutabe nagusia da bizimodua. Nolakoa zan garai hartako bizimodua. Hori topatuko dezue, liburuan. Liburua egiteko, nolabaiteko lan ildoa edo metodologiari buruz, aipatu behar da, alde batetik, ikerketa lan pixka bat bai, Oñatiko artxiboan, Tolosako artxiboan, onlineko artxibategian, hainbat dokumentu harakatu eta bilatu, altzoko baserrei buruzkoak. Asko baita ere lan handia badago egin da hemen altzotik altzora Dabizapirain karrikak, oain dela 30 bat urte edo 25 bat urte idatzi zuen liburua, eta bertan datu asko daude, eta orduan asko erabili den liburu hori. Baita ere, bestelako urtekaria, hemen aspalditik urtero osatzen da urtekaria, eta asko hartu gabe, hor datoak daude, eta aipamen asko daude, eta orduan hori ere asko erabili dugu. Baita ere, altzoko toponimiari buruzkoa, Josu Tellabidek bere garaian egin zuena, horiek denak erabili ditugu liburu osatzeko. Baina aipatu dizuet, liburuaren ardatza muina garaiko bizimodua dala. Eta orduan, ni kontatuko nuke ni baino asko hobeto eta sinesgarri handiagokin kontatuko dute, garaia bizitzen dituztenak, ezta. Gure herrian, beste herrietan, baina gure herrian, badiraia mende bat osatzea dijoazten personak, gehienak emakumeak, eta normalean, gainera, oso ahozko kontaera ederra dutenak. Orduan, esan dizuen, ni kontatuko nuke baino, ni baino askoz hobeto kontatuko du, etorri deila pixka bat, nire ondoa, Juanita Amundarain Artola. Atxaztetxe da, Juanita. Juanita, etxe luze edo mindigegoko dugu, eta behai galdera batzuk ingo dizkiot, nola edo zer dioen jakiteko. Lehenengo, Juanita, begira dizu pixka bat atzeko argazki honi. Begiratuko ze. Ezagutzen dituzu, Juanita? Ezautu guztu jopa nire senirek eta atiamak. Eta nor zehazu? Ni hor non erritarez non xelebre hori. Hauxe da, Juanita, gazte bat urte dituzu hor? Hor, 11, inda baitxiko urtxe, 11, komori hondi egin hon, urtzea. Eta ze horretzapen dituzu, Juanita, ze horretzapen dituzu garai hartakoa? Oso politik. Garai eitzakoa, alkenduna jorrasi, denboa matematimazioan jorrasitzeko, eta eskola etortze ginen, etorri baino ez etorri nahi jo, piparri gine bai eta aldiz, eta ez dutik ezkendu lezaren ditzen, euskeraz itziken ez ziren erderaz ezkinik joan, eta eskolaren kasino baino gehiago kasinorik itxe. Bai, gu denoke zazpizten gire, eskola hasteako 6 urtekin, haste ordu zan. Gehen izena iten, izena tapeli due, eta sumarre bai, ikasitako ginen, amak.
denok, Eta akordatzen naiz ni eskola sinitzen garaien, zeon maistra bat soltera, Konstantza izena zuna, bekotxen jotzen zen. Hoi asinitzen garaien. Eta uen hona asizitzaian, eskoti heldu, eta nire izena iteneak usten kuadernon. Eta nik, ui baino leheno, eta nolak edo juzan, arrituta. Bekotxen jotzen zen ue, Konstantza ue. Abobio, Euskaldun ezan. Ue Euskaldun ezan. Baina gaiantzeko guztik hola sartu zirenak, euskeraz etzegienak. Batzutan bazkiena hola maistra falta zangaraien, tartean zortzen ziren, arretxeko bitxori zana, pixkaten ibili gendun, arretan euskeraz. Baina guk nolaz genio dut, gaina itzite madima gendun euskeraz kastigoen duen, gure holan gainen garri, eta kastigoen, eta eskolatia zan, eta arkopea zan, ne ezkenduken itzitek euskeraz handiatatzen badin baginen bai. Eta gure eskola hori izan da. Ni batxillerra hor txikasi. Ez da horrekin bagarra liberatuko, galdera gehiago dauzketik hemen Juanita egiteko, Nolakoa zan bizimodue mindek egan etxeluzen, eta altzo nolakoa zan gara jartako bizimodue? Bizimodue nolakoa zan, gara jartan lana. Eta guk horro zunbindio igizten erdi gehiago gure azaneo bateko azesasi ere baren duen, besteko haustok itasatzen zen azpikalde beste bate bai, edultxar. Hau izan gaztainile eta berazteare bai, eta garoare kartzen duen. Eta hau zaputen ginen garaien, gaztain egin duen ikaragarri. Buten ginen besteran, hiru bat nahi eta nio bazkari gertuta. Eta besteran egin du jo, da morkotxak bildu albazan, geho irauteko. Eta gero ue urrungo lekun ganaduki, eta ue karri itxea. Eta ue mandio botatzen zan, toki atzan, toki ilunenan, eta zu janbehartzen duen garain bakarrik, askatu hartzen duen morkotxak. Eta ue oten zan ia maietza hartze. Saldure itzen duen, obentxura saldure itzen duen. Baina ia uste guztien gaztainien. Eta gainantzen berriz mendialdea gendun, arre zituen zerno gehienak, zantzunar, edultxar, norbide, uarbe, minalda gizten bat. Baina altzo mendi joan arkaitze daun oitan, ia puntaino, antzien gure zerrenok dizak nola oze, eta akordatzen ez batzen, artea, dena arkaiztatzen zen, arte sasi ebezara, basoa. Eta arte ikatzak beraldiko istimozio zura garaia zen, ordu ibiltzen ziren baso mutilek botatzen, eta beste ikazki batzuk, atxesme batzuk. Eta hain hola bota eure ikatzai, eta ikatzarrek gehiago balio zula, eta nola goetxe saldu zuen ikatzue. Da, gure bizimodu horra zen, lani eta lana itzen zuen egin da. Oso ondo. Eta nork zeraman etxeluzeko ardura nagusie? Atxek, amak, nola banatzen ziren ardura? Amak. Buru guzti amak. Atxek lanin da lanin. Atxe lanai? Atxe lanai, gano, etxene, baserrine, baina amak. Arre dena. Eta gatatzen badi mozion amak zerbait atxe kontestatzen zion, ni baino gehiago gizuta, zuk alde zuen. Nola egin zuen. Oso ondo. Eta azoka garrantzitsu izango zen ba. Gara hartako azoka, nolakoa zen, zer zan azoka, ze ematen zan, ze ekarten zan, nola itezan? Altzedun guztide, Tolosa. Eta ordu nebiltzen zin bi autobusa, bat Arandia, bestea Zubeldia. Haiben ordu ez zuen. Eta haiz etozteneko bat zazpitzeretan zorako zen, da bestea zortzitzeretan. Eta hain orduako, bakatu hartzen duen, alerriko hola, izaten zan duen, guri eskoa, konekuke bai, arrotzen bai, eta bakatu, eta peria, eta Tolosan pasatu goize, eta atzea itxatorri, eta ea kabesne hartzean duten, unga bai ginen. Eta diruik ematen zan, zerbait osteko edo nola izaten zan hori? Ez, gure amak esaten zuen, etxeti
dirui ez eman peria. Zerbait eman, etxe ekarri hartzana ordaintzeko. Zerbait ematen zanarekin, Etxeko generoak. etxeko ekarri. Altzala. Eta ez dakit, pixka bat kontuk amaitzen juteko, ingo nizuke beste galderatxo bat, azkeneko galdera behar anima da. Gaur egun dena dauzkagu, garbigailuak, ez dakit, bainera, nebera, gauzak, nola izatezien gara hartako garbik eta lixiba kontuak eta horiek? Lixiba kontu ezan, nik gondak ez, zuztako hautsik egiten zara. Hoxepak aurkigo nebi horrein. Zurtako hautsik egiten zan, aurrena lixiba. Ordu nahi kunbean itzen. Eta ontzia hundi baten, aurrena jartzen ziren, harrapa irunek, gero argik. Eta gainen jartzen zen trabutxuri bat, han jartzen zen duen hautse zurtakoa, ude irakin, eta are gota, arratzun, kanileo txorro bat, eta guten zen. Da, hain eta udue berrez segi, hola, da ue behar nire pixkat ikusi arte, segi ala. Da, gero ata, eta niak horretzaiz, gero bagildu, ude baino, zera, asto jarri, eta ainoko erreka jotzea. Horrek egin ez dautuko zuen ainoko erreka egin beste. Bueno, ez dakit, hartozurik eta kontuak eta? Hartozurik eta, ia juerga bezala basatzen dut. Broma zan. Zete, hartoa gaina besteko ez papazuzuk, ekartzen zen duen hartoa soroti, baina egun gutxineko jartzen duen madion. Zete, iten zan lizundu, imertzen dut zuitu, aldan azkarna. Eta harto saile izaten ziren, eta korretzen naiz, etxokoneko prointxio, ire anaie, eta atxiene bait horak juntatze ginen, boste borda horreko mate igual izango zen. Hoxio igual akarrena juntatu. Hala, hartazu itzen. Hartazu itzen hitze ginen, eta beheran haituko zen, atxeiko jogonak egiten, eta beste bat berrez gaztainek errego porropatari hoxio egiten. Eta amona, eskailarak inoztengo itibera, eskailarak erdin errosario esaten. Ue errosario esaten egin zezan, eta hiruar misterioa eta laur misterioa eta gue anaiek, amona, hoi lehen esan dezu, oain beste misterioa esan dezu. Hoi esan handiapa, bueno, baina ordu boskarrena. Oso ondo, Juanita, benetan eskerrik asko, kontuak ere ondo kontatzen dut. Nola historioan, azteiko gaine, haizu aldezu bine. Zuek zeba guren ondoren zerrena edusarren. Arren gogora jokun eta kasko baten pao ikaragarri bat. Biren ondoren eskubita, ondrie paoa. Eta bidearen eskarketa borda bat. Bordaren historia ezatek izu. Borda hue oso sagatu izaten zen, Santiago Kompostora zigoztenak pasatzen zen ezagatan. Borda hue zan orduan, jaureiko, izan hango gizona zertzur, Joxena, oain euskak ero izangoa. Eta oan diguzte asko ez die, utzeko goan eben da, sebek ikunitzen, hartzan ingo ez, arri maino, kotxe eta aldi oiez. Eta jarri ditzen, pago harri behi da, eta pago hue handago. Eta arren ondo ditzen duen, zuloaz, utze ginen gari ontza lanea, eta eramaten duen ude, eta zuloain, zulon sartzen bazen duzu ude beheran zuloain da, gero tapatu ude urgonene bersko-berskotzen zen. Eta bordarrena, dakez misterioa, borda hue oso sagradu ezala, eta anioten zara Santiago Kompostorako pasaizona zara. Hue anonga handi dugu. Oso ondo, Juanita. Liburun agertzen gauzak ere kontatu dizkigu, txalo bat, Juanitari.
Bueno, eskerrik asko Manu eta Juanita. Dirudinez beste liburu bat itxeko mon gaude guaindik, kontatzen nahi den historio guztikin. Orduan, Manu gomidatuta zaude bigarren liburu bateak ere. Bueno, esan bezala, zenbat gauza dauzkeun ikasteko, beraien gandik, eta seguru nago hemen gauden pertsonak, hasiko ginela gaur egungo egoerarekin, bizimoduarekin alderatzen, eta beste batzui, oroitzapen asko etorriko zitzaizkizbela. Orduan pixka bat utziko dizuet, zuen barrenetan murgilduta, baina horretarako Maixa eta Kristina berriz ere etorriko zaizkigu, eta oraingo honetan, zure izena abesti eskainiko digute. Bueno, guk badeu kantu bat, gaurko ekitaldi hontako ikusten genuen oso aproposa zala, ze norbaitek transmititu edo erakutsi baldin badigu belaunaldiz belaunaldi, bai gure hizkuntza, bai gure kultura, ohiturak, dudik gabe hori baserriko emakumea da. Orduan, kantu hau berari eskainia da, ze askotan ez zaio izena jartzen, baserriko emakumea eta listo. Orduan, guk hori, baserriko emakumeari eskainitako kantua da.
aipatu gabe gelditu ez dare, emakume baserritarrak izan zuten rola garai hartan. Ekitaldiaren bigarren zatira ere iristen ari gara, baina Manu Olano Jaurigiri ere asko kostatzaio guzti hau, 3 urteko proiektu hau, minututxo batzuetan laburbiltzea. Beraz, Manuri emango diot hitza, berriro ere, aurrera jarraitzeko bere aurkezpenari. Lehen aipatu dizuet, liburuan, ataltxo batean, pertsonaiei buruz hitz egiten dala. Eta, badakigu, 18 agertzen die eta agian 118 agertu zitzezken, baina, oso subjetiboa da irizpide hori, guk 18 hautatu ditugu, arrazoi bateatik edo besteatik, nabarmendu direnak gure ustez, eta garaiko gizartearen isla, ia gehienak gizonezkoa dira. Emakume bat agertzen da, hemen daukezuen hau, Eusebia Franconi Zuaznabar, hau ezagutuko dezu, Zuaznabar goena, eta bakarra jarri dugu, emakumea. Baina liburu irakurtzen baldin baduzue, lehen Juanitak esan duen moduan, ohartuko zeate, baserri askotan emakumea izan zela zutabea, ardaz nagusia. Alegia, eltzetik babak ateatzen zituena emakumea zen. Eta orain, pixka bat kontatu nahi dizuet, abizenen bilakaera edo abizenei buruz hitz egin nahi dizuet. Badakizue, jakina da, garai batean, etxeak ematen ziola abizena. Etxeak abizena ematen zuen. Horren adibide dira, Altzok bere burujabetasuna lortu zuenean, 1615 urtean, beren etxea hipotekatu zuenen artean, abizen hauek agertzen dira beste beste. Aizpea, Arretxea, Artzadun, Etxeberria, Ipintza, Izagirre, Jauregi Goiena, Mendizabal, Zuaznabar, hoiek gehienak galduta daude, altzotik galduta daude, baina munduan zehar, Euskal Herrian zehar, hor diraute, azkenekoa Zuaznabar, oen dala oso gutxi, lehen ikusi dugun Eusebi Franconi Zuaznabar zuen bigarrena, eta 1915 urtean hiltzan. Beraz, hori guantxe arte. Baina badira, iraun dutenak gaur egun arte, badira iraun dutenak. Bi hauek, Lizarribar eta Berakotxean, oita badira. Eta orain, bitxikeri bat edo kontatuko dizuet, Anje Dualden abestia, Ama Euskal Herria, letra Salvadorrena da, eta momentu baten esaten du, norbait balebila zure izatearen arrastoen bila. Altzoa, beste herrietare baino, altzoa, arbasoen arrastoen bila etortzen dienak badira. Eta gudakigula azkenekoa, kasualidadea, lehengo astean etorri zen. Baina etzan etorri nora ezean. Bazekin gutxi gora bera, gauza batzuk bazekizkien eta ondo ikertuta zituen. Jartzen dizueten.
tan solo 10 kilómetros cuadrados de extensión y está ubicado en el Valle del Oria. Sus habitantes prácticamente no hablan español, solo Zuri Hizkuntza, idioma vasco que a su vez es uno de los más antiguos de la historia de la humanidad. De acuerdo con los datos que he investigado en internet, podemos rastrear la ascendencia de la familia de la siguiente manera. En la primera generación, ubicamos a Juan de Goicoechea Luloaga, quien vino al mundo alrededor de 1490, contrajo matrimonio con Juana de Goicoechea Luloaga. Ambos ostentaron el título de señores de la casa Goicoechea Luloaga en el caserío de Alzo en Guipúzcoa. Esan bezala, gizona italiarra eta emakumea argentinarra Luloaga bigarren abizena zuena. Eta orduan, etorri zen bere arrastoen bila, eta liburuan esaten da, hipotesietan esaten da, Luloagaren jatorria Goikotxe baserriakoa dela, Goikotxe baserrian dela, jatorria. Eta sobra ere, emakume horrek arrastori bilatuta zeukan, eta Goikotxea juntzien, baserri ikustea, eta bar, eta bar. Abizenakin batea, liburuan, baita ere, jasodan nolabait, garai hartako hiztegi bat. Ohartu alin bazate, Joanitak hemen 10 bat hitz esan ditu, berak erabiltzen ditunak, eta gu gaur egunia oso gutxi erabiltzen ditunak. Orduan, nostalgikoren bat balego, hortxe dauzkezue garai hartako hitzak, barrabaskeria, basura, 9 urrena, begiz jo, besarea, biga, bizipitxa, bozadera, bulta, abar, eta abar, eta abar. Bizimodue aldatuz doa, hizkuntza ere bai, euskera ere bai, eta esan dakoa. Hor, liburuzkan agertuko zaizue, 80 bat hitz bere esanaiakin jasota daude. Hiztegiakin bezala, toponimiaekin ere bai, hemen esan behar da, Josu Tellabidek lan bikain bat egina bat duela, baina da 20-30 urte, Altzoko toponimiari buruzkoa, eta, zer esango izuet, guk ez dakit, gure seme-alabak, altzomendien izanea, baina gure arbasoek leku bakoitzaren izena esaten zuten. Eta belarretara, mandiolara goaz, eta kointxorak arota, eta musastegira, oteak hartzea. Orduan, izen zehatzak erabiltzen zituzten, eta, horiek ere, pixka bat, liburuan ikusiko dituzue, kursibaz jarrita daude, eta, holako, bildumatxo bat jaso dugu. Eta orain, hau, Joanitak eta Josepak eta nengo askok ezagutu duzu, gazteago guk ere bai, kontatu eruzte pixka bat, pasadizo bat, liburuan agertzen dira, hainbat pasadizo, denak ezin ditu kontatu, baina grazia galduko luke, liburua gero. Eta kontatuko dizuet, pasadizo hau, Ignacio Zabalak bere elkarrizketa batean aipatzen duena. Garai hartan ere izango ziran euri eskasiak, lehorteak, eta orduan badakizue erremedioa zein izaten zen. Errobatibak, ezta? Orduan, zer ziren errobatibak? Batzuk garki asko dakizue, baina menengo da jendea, ez dakiena, eta finean, bazan, otoitz egitea, euria egin zezan. Elizitik Santa Barbara bueltat eman, Santa Barbara meza entzun, eta segiatzea buelten, etxean. Oain kontatu bete historia ez dut uste Santa Barbarako dani, baina ala zan. Orduan errobati batan, monailo bat edo bi aurretik, apaiza atzetik, eta San Isidro badakizu dela baserritarren patroia. Orduan, baserritarrak hartu San Isidro bizkarrean, eta
otoitz egitea. Bueno, Naparroko herri txikin bat omen zen. Hau gertatu zen lekua. Naparroko herri txikin bat agian, hemengo gertuko ere bat izango zen. Eta sobrare lehortea, eta lehenengo eguna, otoitza, eta ez dakiz euririk ez. Bigarrena, hirugarrena, euririk ez. Laugarrena eta euririk ez. Eta eurirekin batea baita ere, baserritarren pazientzia agortzen nahi omen zen, eta zazpiaren egunean, atea die, errogati batan prozesion, eta erreka bazter batetik pasatzera garaian, braust, santu esan iziro errekara, basta! Egun hartan, bilanin omen zituzten, alde batetik egin otoitza, eta santua preskatu baita. Hoi, Inesio Zabala kontatzen du bere elkarrizketan. Bueno, eta ez dago zalantzarik, batzuntza behintzat, ez dago zalantzarik, gure arbasoa baino, hobeto bizi gara, gare hartako miseririk, ez da egongo, eta orokorrean, esan daiteke, hobeto bizi gara. Gaur ere badago jendea, miseri gorrian, kale gorrian loitzen duena. Baina, arte ez dago lizentzia hori. Pixka bat garai bateko kontuak galdetzean dabar, bada, elkarrizketan esan duenik, gure arbasoak erdiarotik gertugo zeudela, gaur egungo edo aro modernotik baino, erdiarotik gertuago zeudela. Ez zurik, ez argindarrik, ez biderik, eta alabe bizi. Baina, bazituzten beren bizitzaren oinarrian, oitxura, balore, sinismen indartsuak, eta, horri esker irauten zuen, eta bizitzen ziren. Lehen Juanita gaipatu du, azoka, feria, joatea, nolako garrantzia zuen, eta pentsatzen dek garai baten, ona modu ziela feria, astoak, astokakok, eta hor hartu etxeko gauzak, eta feriara. Eta gaur berriz, feria, astean behin, Tolosara, zerkausira. Eta gaur egunean berriz, egunean behin, edo agian birritan, Amazon edo AliExpress, etxe ondoan. Azoka aldatu da, edo hobeto esan da, azoka aldatu dugu. Honeako, ez dakit, neu aurrena naizela, ondo detorki guke gogo eta egitea, ea norabide honean ote doan mundua, eta guk zer paper jokatzen dugun bilakaera horretan, ondo legoke. Ez da ikusten da argazkia ondo, hemen aurretik bai. Zagutzen dezue, dituzue? Ez. Bueno, argazki zoragarri hau, Eduardo Arraiet, indakoa da, alegiko Eduardo Arraietek, ateratakoa da, eta hemen ikusten dituzue, Etxeberriko Antonio, eta hemen ikusten dezue, Pedro hemen dago ez da? Ea Pedro, hemen nun dagoen, eta horra eridia, gorrein, bere izenakin esango dut, lurra gorrein nahi die, golden. Baserriaren iragana, oraina eta etorkizuna. Zer esango izuet? Oain dela 80 urte, Altzon 72 baserri zeuden, eta baserria zen, bizimodaren oinarri eta zutabea. Gaur egun, 10 bakarrik, eta 10 gehienak, 2 edo 3 kenduta, osagarri, beste jarduera batzun osagarri. Baserritik bakarra bizidienak, 2 edo 3. Etorkizuna,
gu baino gaitasun eta adimen gehiago heldu beharko dute gai honi. Pentsatzen dut Euskal Herriko eta Abarreko erakundek ere serio aztertu beharko dutela baserriaren etorkizuna, baina guri bai uste dut badagokiula egiten duguna baino gehiagotan baloratzea, estimatzea eta konsumitzea bertako baserritarren produktuak. Beste atal bat liburuan ikusiko duzuena edo nabarmentzen dena da argazkiena. Argazki asko dago, gehienatan, bakarren bat falta da, baina etxe gehienetako argazkiak jasota daude, eta argazkiekin batera, baita ere saiatu gara, nortzu dien ipintzen. Orduan kaso hontan, aipatzen du, ezkerretik, Pako Saizar Martikorena, Leharrekoa. Aitare Magalean, eta aita Patxi Saizar Etxabe. Jose Manuel, Salome, ama, Benita Martikorena, eta aman besoetan, Joan argazkik biltzea, ez da erresa izaten beti, asko kostatzen da, baina ez du lan gutxiago ematen, gero argazki horiek editatu eta txukundu eta egiten egiten. Hemen aurpegiko markak kendu, alkandora zuriko mantxak kendu, bi argazki bali badaude bat egin, edo batetiken bi atea, zer ez du egin antxoniztuetak. Denetarik egin du. Hildakoak berpiztea izan ezik, beste guztia egin du antxonik. Eta bueno, ja, pixka bat sermoia amaitu egin beharko dugu, eta eskertzen atalea etorrita, hemen ez dut utxik egin nahi, eta pixka bat irakurri ingo izkizuet, topatuko jozunak gau liburuan. Mikel Gorrotxategi eskerrak, Mikel Gorrotxategi izan bezala, baserrien izenen esanahia idatzi du liburuan, eta lan handia egin du, eta otsailean hemen entzuteko suertea edo parada izan genuen. Jesus Murua Gorostiri eskerra baita ere, zirriburua irakurri zuelako, gero liburua osatutara irakurri duelako, iruzkin mordo bat egin dialako, nik uste liburua buruz badakila. Zalantza badako zuen, galdetu behar. Mikel Aranburu Jarbideri, nolabait testuari egindako zuzenketagatiken, beti zorrotz eta adi Mikel, eskerra Mikel, Antxoni mandizkiogu, eta Josu Tellabide ere bai. Josu Tellabidenak dira liburuan agertzen dien baserrietako argazki gehienen argazkiak. Eta horrez gain, 3-4 bisita egin dituen bere etxea, hor pixka bat galdutan enbilenean, nunti jo ez nekienean, eta eskerrak Josu Tellabideren orientabideri. Eskerra Josu. Lourdes Odriozalari ere bai, nolabait dokumentu zaharrak transkribitzen, asko lagundu dialako. Ramon Martin eta Ana Otaegi, Oñatiko eta Tolosako artxibategiko teknikariei, udalangilei nola ez, Olga Aider eta Jose Manueli, argazkiak utzi dituzuen guztioi, gure galderak eta den esandakoa, motxok interkartzkun eta beti siestako garaien erantzunak eman dituzuen guztioi. 3 urte hauetan lan taldean lagundu diazuen guztioi. Muga batzordeari, Altzoko udala eta Foru Aldundiari, eta nola ez,
Nola ez, Xabierrek aipatu du, Xabier Olanok, Xabier Arrutik bai, eta nik ez, nola ez dut aipatuko, Maria Pilar Zubiarrain Lasa. Basan bezala gogo handia zuen, liburu hau atera zedin, izugarri lagundu zidan, dokumentuetan, argazkietan, gauza bilatzen, paregabeko bide laguna izan da liburu hau osatzerako garaian. Esan bezala, dagoen lekuan dagoela, gure eskerrik eta agurrik beroenak piliri. Eta onaino iristen da hau, badakigu askoz gauza gehiago gelditu direla hor, galduta, badaudela hemen agertzez diren gauzak, badakigu hobeto behin zitekela, baina gu onaino iritsi gara, eta hoxe, ia gustagarri eta entretenigarri zaizuen liburua, besterik ez, eskerrik asko. Esker zuri, Manu, gaur egin dezun aurkezpenagatik eta baita ere urte guzti hauetan egin dezun lan guztiagatik. Eta, nik amaitu baino lehen zenbait harreman nahiko nizkizueke. Hemen zaudeten asko galdetuko zenioten zuen buruei, ea nola eskuratu ahal izango duzuten orain liburu hau. Herritar bezala ekitaldi honetara etortzeko gonbidapena jaso genuenean, gonbidapen bat eman ziguten, etxe bakoitzarako gonbidapen bat eman ziguten, beraz, gonbidapen horrekin liburu hori eskuratu ahal izango da. Baina Manuk adieraztidun bezala liburu honetan kide eta pertsona asko agertzen dira, orduan liburu hau eskuratu nahi duen edonork, 15 euroren truke ere liburu eskuratu ahal izango du. Orain hemen kanpoan, goikaldean jarriko dituzte mailak, eta esan bezala, gonbidapena erakutsita, liburu eskuratu ahal izango da. Eta bestetik, gaur hemen bertaratu ezin izan direnek, edo bestelako aleren bat nahiko luken edonork, udaletxean ere hurrengo egunetan eskuratu ahal izango du. Besterik gabe, mila esker, esan bezala bertaratu zareten guztioi, eta ekitaldi honi amaiera borobil bat emateko asmotan, berriro ere Maixa eta Kristinari esango diet bertaratzeko. Azken doinua joko digute, eta baratzeko pikuak abestia eskiniko digute. Eta abesti hori entzutean, ekitaldi amaitutzat emango dugu, baina jakitun izan zaitezten baita ere, bertaratu garen guztiontzako mokadutxo bat ere eskiniko dela hemen goran, sarreran. Eta esan bezala, mila esker, espero dugu denon gustuko izatea, eta berriro ere, mila esker Manu, eta aipatutako kide guztiei. Beste bat arte. Azken hau aukeratu, hanek esan duen bezala, baratzeko pikuak, baserrian lan abestiak izan izaten, baina, hartze zantartea baita ere frailetako erromedira juteko, han jende asko ezagututakoak izango zate, nire gurasogan ez dautu zire. Gaur egungo jolomea edo utein ezautzeien bezala ez, frailetako erromedira ez dautu ziren, eta han, omen zan gramola bat, eta hiru disko buelta eta buelta, eta disko egitako baten, han diska hortan zeon baratzeko pikuak zomarra gako tenkitixean porrosala. Gantzan hastea baukezu nahi Baratzeko pikuak irutxorten ditu, baratzeko pikuak irutxorten ditu, neskamutu zaleak onak agin ditu, moren morena onak agin ditu, baratzeko pikuak
akaberia data edukiz kontuan, akaberia data edukiz kontuan, akabatzea noa horrengo puntuan, more da horrengo puntuan, akaberia data edukiz kontuan.